Hemen bizi genuna guk bizi genuen eta esplikatzen duzu, baina ez da ulertzen. Oso gogorra zen. Denak ginen beharrezkoak, ze denen lana oso beharrezkoa izan zen. Eta pertsonez ari garen ez dugu astu behar, ezin ditugu numero bihurtu. Hau da aurrenengo unitatea. Geneukan, ikusten da marra gurri honekin, oraindik ere arrastu hementxe gelditzen zaigu. Marra honetatik, barruko aldera eremu zikina edo zen, hemen kokatzen ziren materialen karroak, eskularruak, musukoak. Pixoak gurpildun aulki batean iristen ziren, zituzten marra gorriaren beste aldean. Gu egon ginen box barruan, igual bost edo bost sei pertsona guztiz jantzita. Pentsa, hasieran esaten ziguten kortikoidek ez zutela laguntzen eta txarrak zirela, eta ondoren ikusi zen tratamendurik onena hori zela, ez? Ikusten dituen pazienteak bakarrik hiltzen, pazienteak tratamentuak bakarrik pasatzen boxean, eta gurekin box barruan, guk beti konpainia egiten, baina ere ez ginean guanteekin, maskarillarekin, pantalla batekin, eta ez zuten aurpegi bat ikusten, ez zuten parri bat ikusten. Familiarekin bideodei bat egiten zuten, eta hortik ja intubatu, sedatu eta lokartzen genituen, hori oso gogorra zen. 2021. urtea, Gipuzkoa izan zen estatu guztian COVID kasu gehien izan zituena, egunekotan behintzat ez, eta kasu gehien izan zituen garaia huraxe izan zen. Galdera zen eta biharko pazienteak non sartuko ditugu. Hori pertsonalki horrek ekarri dit lo okerrago egitea, ekarri dit konzentratzeko gaitasuna galtzea. Talde lana, ekipo egin dugu. Denak ginen beharrezkoak, ze denen lana oso beharrezkoa izan zen. Ez garela pertsona berak, lehen geundenak eta orain gehanak, ez?